Gaur erakutsiko dizuet unibertsitatea, baino ez unibertsitatea. Erakutsiko dizuen ere kafeteri gustokona eta zuzenbideekok daukaun liburutegi politia. Lagunok, bai ikasten nabil, hemen jorga bai, baina ikasi bai. Ta ni banoa gure unibertsitatera, Baina zuek gure oso unibertsitatea ikusi, lasai. Ez dut klase normal batera erango. Gaurkoan bideoklip batzuk grabako dugu. Ikusi gure duzue? Aste honetan, unibertsitateak ikusiko dituzue. Ni Loialako unibertsitatean nago. Eta, oso berria da eta espero dut asko gustatzea. Aste honetan, klasa zatuzten erekin eta erakutsiko dizuet Lila Jamarreko telebista eskola. Ingurun ikusiko dituzun bezala pilo bat dauzkagu. Eta dira, plato ezberdinak, eta baita dauzkagu postprodukzio sarapiloa, audioa lantzeko, edizioa lantzeko, baita dauzkagu gela bastante lan egiteko. Eta baita ere, piloa gela eseita duteko, sofakin gure artean, hitz egiten. Bai, astelena, klasea joatek ordue. Bagoaz ja unibertsitatera bidean, hau da 18 julio. Hau ja unibertsitatean, hau da atea. Hor daula kantina, erosteko janari eta hori. Eraikin guztie da fakultatekoa. Dire da komunikazioa eta diseinu eta biztak ikusi. Ikusten duzu moduen eraikin egiteko 4 pisu gonantza eta bat berantza, hori da telebista platoa, ointxe joango gara bertara. Izan dugu gure lehenengo klasea eta egia esan junda super ondo. Irratia eta audioan inguruko, postprodukzioaren inguruko asignatura bat. Ez dago azterketarik. Lanak dira eta egin behar ditu podcast bestelako batzuk eta super kontentu egia esan. Orain jungo gara zerbait bazkaltera dakagulako, kriston gozo. Amela atzizuet nire lehenengo guneko zatitxo bat, eta gero kontauko izuet nola ni joan. Lehenengo klase guna gara, eta ja berandu goaz. Ja martxain du, buzek. Kontuan hartu behar da ezakitela italianoz. Eta hemen egon gehan modana Espainiako Erasmus jendeakin pasadeo. Plaza honetan unira jutia baino beste gauza gehiago eta ohituta gaude. Baina, guri honila soporta lauetako baten da. Aurkitza. Orain azalduko dizuen nola dagoen bananduta unibertsitatea, 2 pisu ditu eta 3 bloke. Gozen barrira. Covidaren asuntoaren gati sartu behar geha hemendikan. Blokeak dira, lehenengo blokea A da, eskailera hauet dena. B, hori eta C, atzeatzen dagoena. Hemen dakagu Relaciones Internacionales deitzen dana, eta justu ondoan dakagu deitzen dana Salón de Actos. Eta gaur etorri gea liburutegia, zen naizta Erasmusen egon lanak eba egiteite. Aste honetan entregatu ostiralen esei bat, orduan hoi bukatzea etorri gea honea. Baino lehenago, dala pixkat waste zero eta ekologikoa. Orduan honea tortzega normalen kafe hartzea, hoi bai, 3 eurok ez izkigu inorrek entzen kafe hartzeko. Baina, bintzat goxoa da, hasi que merezi dut. Hementxe Platon aurkitzen dira zuen bertan backstage-en nago. Trabankoloz ingurauta. Eta hau da, daukan Platonetako bat. Eta gero dauzkagu goran baita audio sala bastante. Lagunok taldea batabil helduten ja. Eta nik erabiliko dut Ronine. Lehenengo gazen baitu dugu, imagoaz bigarrenan bilen. Sebas, ¿qué tal ha ido hoy el día? Muy intenso, pero salió bien, salió todo bien. Ha salido bien, así que... Oso ondo. Oso ondo, ahí estamos. Unibertsitatea pixka zarkituta eta txika izan arren egia da bizitza asko daukala. Gaur konkretuki ez gaur astelena da eta hemen festak dira. Baina, egia da jende asko da bilela hemendik. Hasi behar dugu ja portugaseko kurtsoa, porque ez naiz enteratzen ezartuz, super komplikau. Así que pixkat espabilatu egin behar dugu.
kafetegia dugu, oso handia dana. Hemen eliza daukagu eta beste aldean liburutegia. Nori gustatzen zaio unibertsitateara jutea? Neri ez, zuei ez da. Badaki. A ver, esango nun ondo, baino egia esan neneiz askotaz entera. Provare attraverso una costruzione temporale. Atea geha klasetik eta pizza zati bat hartu dugu. Merezi deulako, haizu, gure lehenengo eguna. 4 to 6 weeks later. Klasea joten jarraitu dugu, eta ja, belarria bastante intzaigu hobeto goaz, eta hori, azterketak, lanak eta hori da egiteko moldatzea. Hori bai, Google Traductor, best friend forever. Ala. Aste hontako erronka. Postu Europa aurrekontuarekin etxetik kanpoa faltzea. Honekin egia esan ez dakit bazkatu alkoeten, gozez gatuko naizela, hoi seguro. Eka faltzia aukera du, porque gaua asko gustatzen zait. Txatuet tugutu gau aplikazioarekin, nire afaria hartuko dela. Nik uste erronka interesgarria egin dezake dala. Zergatik? Ikusi. Aste honetan ez nago Coimbran, nago Erroman, etorri gela Italira iruzpala egun pasatzera. 5 euro dia, lauko mazeu ze paun, baina bueno, saiatuko naiz hau baino gutxigo erabiltzen. Bialtzizkiot animo que bai Maiderrei, ze seguramente Maider que bai oso zaila aukiko gu. Zurinen animo asko eskertzetut ze beharko ditut, benetan. Hala, oazen juergan. Bueno, urten gara ointxe bertan klasetik, bera da Goma, da frantzesa. Bueno, Goma, ¿a dónde me has traído? Estamos en el mercado del puerto porque creo que hay comida barata. Etorri, gora eskatuta! Gora eskatuta! Pizza casa deitzea hau eta gure bigarren etxia bezalakoa. Prezio diferenteak daue, baina bat dao margarita pizza, 2,50 €. Horreatikan etortze askotan, hemen parranda baino lehenua faltzeko, o parranda eta geho, jateko pixkat. Pizzak 9,8. Hemen Italian bezala egider, 2,50 €. Merkenak 10 euro. Uni ondon dao, taberna kafeteri moduko bat, eta hor lehenago bai hon naiz, eta ustet 5 poundengatik erosi dezaketela sandwich bat, edo wrap bat, o panini bat, olako zeo ze. Tagliatelan gaude, eta bueno, itxiten gaude gozak emateko. Eta pixkat urduri nago esan behar dut, baina dator bat. Topa gara euskaldun bategaz hemen. Aupa, soy Verónica y le mando un saludo a mi familia de Otxandio. Bueno, hemen merkatik bueltaten moten hortu dugu ardoa gratis. Hasi gara ja tripa betetuten. Italian oso famatua da pizza al taglio. Dala pizza zati bat ematen izuela, hori 2,50 € edo lo que sea. Baina ez, nik hartu dutena, eta nire sekretua da toki hau, ze 2,50 € pizza oso osua dator. Kizan goxua. Biderekin hitz egin eta Bolonia nahiko merkea da, honekin komeratuta. Así que ongan naiz begiratzen, uste dut badakidala, nora jo. 22 euro. Hemen ez da. Eta normalen karteletan oferta gatzituzte, osak, 22 euro oferta nahi zaitu zondo etortzen. Bueno, justo oaintxe eskatu deu, eta emateu erronka faktible izango ala. Eskatu deu wrap bat. A ver, Goman, ha sido todo super caro. Un poco. Horrendik ez dugu baskatu eta nigo zenaz. Bueno, gauzak hartu ditugu, ez dakigu zer den, baina bueno, espero gustatzea. Bueno, etorri gara traste bere auzora, dela agian auzorik politen erabakiriko bat. Eta dugu hemen pizza, daudela oso merkeak. Emesatze dituzte pizzak 2 eurotan, oso handiak ez diren pizzak. Baina, bueno, horietako eskatuko ditut. Kebapen gare, hauek afaltzen nahi dira, ni pixkaten bide pasatzen nahi naiz. 9 euro, 8,9, 99 korona, presupuestotik pasatzen. Beitxu, dikogu zizozkiak.
Baina eski horregaz se nos va presupuestoan erdie. Matxo baitie. Atera gehalekutik, hasi que nik uste erronka ondo bete duela, jandet ikusi zuena, rapoi, Nik hori barrun ui askoa, jamon jorra, gazta, letxuga, tomatea, de todo zeukan. Jandet postrea zala brauniantzeko bat, eta hoi indeu erdia. Orduan, biak batuta izango zian 5 pound. 5 eurengatik hau guztia hartu dugu eta garrantzitsuena janari hau ez dutela botako. Lagunok, bazkena etorrik gara Armeniara, dala kebab moduko bat. Eta bari, hemen bazkalduko dut. Azkenengo zatia. Eide ritxura ona, baino nirea hobeto. Ja, tripa beteta, parranda guaz, da, hurrengo azte arte. Matxak jaten nahi naiz. Nik Euskaldun tradizioa segitut eta izan da afaldu denbora galdu. Oain zan gutxat imarko hemen. Aste hontako erronkan eretzat. Nik usteet erronka oso ondo betetela, gozez behintzat ez nao, gehiago jango nula bai, seguro. Gozez enaiz gatu, hasi que ondo. Zurinez ez abiz jaten. Ai, ama. Lagunok horreuzi, Ze, bai, heldu gara ja... Programan erdire. Wow, zei astia. Gure kontakizune kontetan, gure herrialde ezberdinetako ezberdintasunak ikusten ezta. Dantzara jarraitzen dut. Nabil sano jaten. Ama. Zaindu. Eta torna aste arte. Ez dakit inoiz Portaventura juntza den, baina kaida libre? Hori da, nire diruan boltza. Ja, saioko gea diru gutxio gastatzen, erritmoa jeizten berriro, jeitsi genuen, baina, vamos, eta hori, ondo jarraitzea. Bideo grabatzeako orduan, ikusi naiz pixkat seria neola, ekarrit hausnarketa batea. Askotan kamera horren jartzeganen da bizitza realen bezala ez, Instagramen beti aurpegi ona barra utopikoa jartze dugu ez. Bideotan da pixkat iguala ez, emateu beti irrifartxo mar deula. Esan nahi nuna da ez deula zertan beti irrifartxo atera behar, naizta laguntze hona. Astentoak horrenka pila gustatu zait. Hasiera batean pixkat zaila iruditu zaidan. Tugu aplikazioa denbora bat luze batez probatzeko asmoa nun, eta aukera izugarria izan da. Azkenean, ondo faldu dugu eta janaria ez dago, beraz, zuek bai, probatu behar duzue. Hurrengo aste arte, guapos y guapas, mila muxu eta ondo loin. Zaila izan zen, Erroman, 5 eurorekin ez dinen nuelako gauzaskorik egin. Zen super divertigarria bilaketa hori, benetan geundela. Batetik bestera monumentuak ikusten, eta nire lagunek eta nik jatetxeren bat aurkitzen edo janaria eskintzen duen lekuren bat aurkitzen, nik erronka betetzeko. Mertzi, kolegiz, laguntzagatik. Asteontako hausnarketako esan nahi lehenengo gauza da, elurra daukaula oso nago, ilusio askoitik. Gaian ingurun unibertsitatera erakutsi dizutela. Egia esan guztan hau klasetan, iruditzen bastante desagarrik diala, asko ikastaren naizela. Eta da, ikasteko beste modu bat egia esan ezberdina dana. Euskal Herriko metodon ezberdina da, asko gaina lanean fokauta. Eta orduan hori, oso pozik. Hogera noa, lotera noa. Behan nago. Badirudi, 5 euroren... Banekin... Etiturra, no, harrituta nago! Otros vegan burgers. Lagunok, badarogu hemen buar... Lagunok, badarogu ya hemen moment... ¡Joder! O sea, no va a pagar la moto. Ala. Tamen, edozein izkinatan... Eta lagunok, zuekaz gaur gauzatxu. Baina, badekot zue... Non dago kotxea. Non dago kotxea. Bai, erronka... mierda.
Biaitz Diazaloanekin dator. Egiz goratzen zezan behar. Ai. Kaixo, ni